Alba taldea izango da protagonista, musika zuzenean telebista saioaren 75. ataleko erreportaje bakarrean. Azparneko Txatxola gaztetxean dute entsegu lokala, eta bertan sortu dira Anomia diskoa osatzen duten 4 kantuak. Ibai ertzean bildu gara taldeko Matien Mikel eta Jenderekin, eta taldearen gaur egungo egoera ezagutu dugu. Hitz bitan atalera Birkit Alonso musikaria gonbidatu dugu. Bere gustoko diskoen, aretoen edo musikarien berri eman digu laburrean. Alba taldeko kideekin egin dugu hitzordua Baxe-Nafarroako Bastiderrian, argitaratu berri duten lehen diskoa aitzaki. Carlos Osinaga teknikariaren gidaritzapean grabatu da debuteko diskoa, eta bideo huts plataformaren zigilupean argitaratu da. Musikalki rock eta hardcoretik haratago doazen erritmoak lantzen dituzte, atmosfera eta geruz ezberdinetako doinu instrumentalak sortuz. Musika abentura ezberdinetan arituak, 2017 urtean hasten da Alba egitasmoa ezurduratzen. Musikariak batu eta lehen entseguak egiten hasten da taldea. Alba taldea hasi zen Peio eta nirekin talde bat baginuen eta utzi ginuen talde hori eta beste proiektu bat egiteko gogoa ginuen eta beraz Mikel deitu ginuen. Bera beste talde batzutan ari zelako eta maite ginuelako egiten zuena. Bateria jotzen du eta muga nahi zuen erabili, muga teklatu hori. Bi bateria ezartzeko ideia hortik atera da. Basu jole bat sekatu dugu, Aiande deitu dugu. Aiande ere prest zen eta gero bigarren bateria bat hartu dugu. Lehenik oian eta orain xal bat dena. Aspalditik beti maitatu izan dut beste bateri jole batekin aitzea. Eta proiektu horretan untsa irudikatzen nuen hori bi bateriaren indarra eta finesia eta toki asko hartzearena. Eta beraz erabaki genuen bateri jole bat sekatzea. Taldearen lehen diskoak 4 abesti biltzen ditu, 2 kantu biniloaren alde bakoitzean. 8 eta 11 minutu bitartean doazen kantu luzeak dira, garapen handia duten abestiak. 2 urte eman ditugu, kantuak untsalantzen, usu izan dira 4 kantu. Bazen 5. bat azkenan kendu duguna. Baina eman dugu denbora kantuak batzutan luzatzen, gero hartzen ginen sobera luzeak zirela, gauza batzu mozten eta orain kontengira kantuetaz, beraz. Ziren beste kantu batzu, hastapenean eta 20 minutuko gauza batzu, baina aski bateriari gabe adibidez, eta erabaki dugu pixkat beste bide bat hartzea momentukot. Eta gero hasi gira 4 kantu horiek lantzen, 5 edo 6 ere. Dira, kantu luzeak dira eta aski erresa da edo luzeago egitea eta erabaki dugularik, uste dut, erabaki dugularik grabatzea, hor hasi gira kokatzen lan egiten eta kokatzen kantuak eta izaiteko ez direna gehiago mugituko eta hola izaten ikuste. Gero egin duten beste ideia zirriborro batzu edola eta... Musikalki ez da batere erreza taldea hitz bakarrean definitzea, baina rocketik eta hardcoretik haratago doazen kantu atmosferikoak direla esan daiteke. Batzuetan leun, besteetan oldarkor, intentsoak beti. Hene ustez entzuten ditugu zinez milaka gauza eta hor senditzen aldirenak, ala ere bada jantuzun bezala post base animaliko bat. Gero, hene ustez, du pixka bat hip-hopetik ere artetan, edo gauza biziki girotsuak, trompetak egitu ditugu, beraz... Ustez 4 kantu horietan bada nahi dugunaren parte bat,
etorriko diren beste diskoetan, izanen da beste musika estilo bat ere bai, ez gira bat ere mugatuak eta hori garaiaren arabera eta maite dugunaren arabera konposatuko dugu. Aipatu ginen kantu batean bereziki hautsak sartzea, baina hartu ginen zela pixka bat sartzeko eta azkenean utzi ginen hola. Eta gero trompeta gehitu ginoen, eta trompeta ez zen berez pentsatua, ez zen grabatua ere ez. Guk ginoen grabatu eta txapi bidali gero nahasketan zelarik jadanik. Eta horrek ekartzen du pixka bat, ustez hautsaren lirismo zerbait edo. Diskoan barrenatu dituzten kantuetan garapena handia da. Batzuk lasai hasten dira eztanda batean amaitzeko. Beste bat, berriz, eztanda hutsa da hasieratik amaiera bitartean. Nik uste nahi dugula ala ere, ez dakit, etorriko den bezala, etorriko da ben ala ere, kantu formatu hori lasai hastea eta progresiboki igoitea eta nahi ginuke alden eginean ez dakit, nahi ginuke bai behar ba, hortik pixkat atera edo saiatu beste orain kantu berrietan hasteko gogari gira badugu zerbaiten zirriborroa eta saiatzen gira hortik ateratzen pixkat. Baina nik uste dut hasteko niretzat emozioen bila joan behar dela eta nire helburua hori da. Zerbait sortzea entzutean edo eta ez izaitea gauza bat airetik hartzen dena edola, baina denbora hartu entzuteko eta sartzeko musikan. Baina gero ez dugu ezer etxirik edo... Hori ados gira ne ustez denen artean hori emozioarena eta baina badira bide asko horretara iristeko ez eta beti progresiboa. Nik nahi nuke sentsazio hori eta ekarri, baina beste bide batzuetatik azkenean. Hor, lehen diska honetan ala izan behar zen, ustez, kantuek eskatzen baitzuten hori. Baina ez dut uste horretan formatatuak girenik ere ez, eta hautsa sartzen algin nuken bezala iten algin ituzkela radio edit batzu. Edo kantu laburragoak. Ez gira etxiak ez. Gure helburua da emozioak pasatzea eta badira bide desberdinak horretara iristeko eta denak saiatuko ditugu. Diskoa instrumentala da 100%. Ez da ahots bakar bat entzuten disko osoan zehar. Musikak du protagonismo osoa. Berbada bai, berbada kasu egiten da gehiago musikari, ez baita ahotsik eta musikaren zehaztasun horiek gehiago balorizatuak direla. Ez dakit? Eta gainera bi bateria ukaiteak, bi gitarra, aire badira bien arteko joko batzu, oreka batzu, hautsak zapalduko lituzkenak, ustez, eta hor, usten du... Hala ere, badira gauza anitz entzuteko atxemaiten dut edo, bada informazio anitz, batzutan errepikako iruditzen albada ere, badira progresio tipi batzu eta ustez, horrek instrumentalak kasik bakarrik permititzen alditu edo ezin da izan hautsa intzinean, bedan. Ustez, hautsa izan balitz ere, izan entzen besteen egineko zerbait, izanen zerbait lead zerbait, ustez. Hautsa gehitu behar balina zen, izango zen zerbait ekartzeko kantuari. Espirituari, kantuaren espirituari. Pentsa dut, baterian eta basuan uzten duela leku gehiago improvisatzeko, baina ez hainitz ez gehiago ere. Hala ere aski fidelak gira, ustez jotzen dugu diskan. Baina, hala ere badira... Badira zati batzu, nun baden askatasun hori, ez denek,
Egia bateriak, trompetek beti dena improvisatua dute, zuzenetan ere. Eta baterietan badira break batzu edo dena improvisatu, kasik dena improvisatua dena. Eta ekartzen du naturaltasun hori eta Taldean arreta pizten duen gauza bat bi bateri jole izatea da. Mikel eta Xalbat aritzen dira makilak astintzen, eta erritmoen langintza bere gain dago. Nerea da pixka eta hasieratik hor naiz eta azkenean Xalbat dugula. Lau hilabete hor dela, hiru hilabete hor dela. Beraz ezin izan du orain arte parte hartu konposaketan eta hola. Batez ere zuzenekoak prestatu ditugula ere. Disko atera dugu, beraz zuzenekoak bai genituen, beraz behar zen hortan. Ikasi, ez dugu demorarik hartu konposatzeko. Beraz nire gola da konposatzea, pixkat maite dut hortan lantzea. Eta momentuko Xalbatena da orain arte izan da gehiago lantzea eta diskoa ja grabatua genuen eta ikasi behar izan ditu denak. Baina nire ustez orain hasiko gira justuko binaka konposatzen, bere ideiak, zerbait gainetik, norabide bat hartzen eta taldean sortzen. Jende Etxeberriak jotzen du baxua. Baterien eta gitarren arteko zubildana egiten dute bere lausokek. Ni aski usu bateriarekin niz baiala ere. Gero ara, beti bada, bi bateriak ez dute beti bergauza jotzen, beraz artetan ni bien artean niz, baina badu ala ere lekua bitxidaz, eta bi bateriak uzten dute lekua azkenean basuari, bidu kentzen aldutela, baina bai, badira leku batzu non pixka bat galdatzen aldean edo ez beti egoitea ritmikoan, baina ara ere usu parte den indartsuetan usu bateriekin ez. Matin eta Peio dira taldeko gitarra jotzaileak. Base ritmikoaren gainean marrazten dituzte riffak eta melodiak. Ez duen sobera usaiarik aritzeko beste gitarrista batekin eta egia da horrek permititzen du kantua garatzeko ematen aldira, ez dakit, gehitzen aldira gitarrak eta garapena egiteko erresago da eta gainerat gero indartsu izan behar delarik biak jotzen badu gauza bera eta gainerat beste bi bateria bali madira gainetik indarra ukaiteko aski efikaza da aski efikaza da. Anomia diskoko kantuen artean ez dago lotura zehatz bat. Banaka edo segidan entzun daitezke, eta ez espreski diskoaren ordenean. Nire ustez bai, edo zein ordenuan entzun eta berdin ibiliko da. Izan ditugu eztabaida luze batzu justuki kantuaren ordenuari buruz. Zuzenean ez da diskoan bezala eta ibiltzen da ere bai. Nik uste lau kantu horien artean edo zeinek badu bere garrantzia bai hastapenean, bai bukaeran. Zakit. Bai, ala ere kantu etxiak dira, ez dela loturarik bien artean. Usu historia hasten da eta bukatzen da. Eta beharrik zen eta luzea izanki beharrik bukatzen ditugula, baina
Zen ustez hor den bakotsak ere beste zerbait jaiten du edo. Hala ere, egia da biniloan dela lehen alea, edo lehen aldea lasaiagoa, bestea gortitza dugu. Baina, nik uste, bai, ere kantuak bere isi behar direla, egin artean, eta akotsak badola bere, bai. Momentuz Gaur diskoa. egun diskoa aurkezten dugu, eta Baina... helburua da beste kantu batzu egitea, bai. Bai. Lehen bailen, baina momentuko... Denbora pasatzen da eta ez Bai. dugu denborarik izan egia egan beste kantu bat edo bi finkatzeko, baitugu idei asko, baina bai, zaila da elgar ikustea batzutan eta hori, baina etorriko dira batzu pixkat kontzertua osatzeko, bai, espero. Diskoa disko, zuzenekoetan datza taldearen indargune bat. Giro ilunak eta intimistak maite dituzte, arreta eskatzen duten emanaldietan. Ni argi teknikaria naiz berez, eta asko maite dut hori talde bat ikustea eta Bai, ingurumena... azkenean da tresna bat musikan sartzeko, tresna bat gehiago, beste musikari bat balitz bezala. Eta nire talde guztietan hori maite dut. Maite dut argiarena eta kea asko maite dut nik. Eta bai, laguntzen duela kantuetan sartzen azkenean eta... Hala ere, zuzenekoak landu du, zu bereziki landu dituzu argi... Zuk urretxukoa ikusi zenuen, orain izanen ditugun zuzenekoetan, dependitzen du zetokitan, baina adibidez HZ-etan izango da... 2.0 izan da. Izanen da argi lanketa berezi bat. Ez kristona ere ez. Ez kristona, baina landuagoa. Baina musika segituko duena eta bai gehitzen dio zerbait nire ustez. Diskoa Carlos Osinagaren gidaritzapean grabatu izan da Tolosako bonberenean. Teknikari aukeraketa egokia izan da Anomia bezalako disko bat grabatzeko. Nik ezagutzen nuen, aintzinetik, txap, eta EHZ-etatik eta hola, eta batzutan kontaktuan izan gira, eta bagenekien ere usaia bazuela bi bateriak grabatzeko, eta maite ginen ere egiten zuen lanan, ikuste maite ginen egiten zuen soinua, eta beraz, beri mezu bat igurri nion, eta elkartu ginen, maketa bat edo eman nizkion kantu ideia batzu eta berak entzun eta erran zuen bai, interesa zuela, gainet bat zuela urte bat hola gelditu zuela grabatzen, lehen aldia zen berriz hasiko zela grabatzen eta orduan bonberenean bazela aukera egiteko eta joan gira bonberenarat, 5 egunez egon giraan, bakoitzak grabatu ditugu gure zatiak edo. Bi bateriak elgarrekin. Bai, bi bateriak elgarrekin. Bi bateriak zuzenean elgarrekin eta gero ni eta Matxine egon gira aste osoan zehar eta zu. Nire, mi esker. Zure, nintzen txok. Eta gero Peio eta Oian etorri dira altzutelaik. Ideiak nahiko argi ziren. Bai, ideiak aski argi ziren. Gero elkarri zuen bizpairu aldiz, bere pentsatzen zuena eta... Baina boala ere, ez zuen txobera produktore paper hori edo zen gehiago guk baginakien zer egin egin eta itzina.
Bueno, bizitzako taldea ezin aukeratu, urte asko dira ja. Baina bai eragin handia izan duela niregan Warpaint taldea, Los Angeleseko 4 emakume dira, eta 2 gitarra jole bikainak dituzte, Teresa Guayman eta Emily Kokal, oso onak dira. Eta justo diska grabatzen ari nintzela, entzuten hasi nintzen, haien lehenengo lana, EP bat oso ona, Exquisite Corpse, eta bai, eta konektatu dut asko, eraiekin. Disko bat aukatzekotan, borobila irutzen zait Cat Powerrena, You Are Free, diska 2008koa. Zergaitik, etapa bat markatzen duelako, uste dute bere alternatibo grunge etapa hori amaitzen duela hor, bere abesteko modua eta ezberdina esaten hasi zen, hurrengoetan, eta amaiera bikaina eman zion diska horrekin. Kanta, danak dira borobilak netzat, eta bere jotzeko modua, abesteko modua ere, oraindik jarraitzen du hasierako hori, Cat Power izaten. Eta gitarra txuloak gauz hor, eta pianoa oso ona. Kantu bat, neritzekin egin dudana, zoragarria da Maskara. Bere kantu bat da, atera zuenean ere asko gustatu zitzaidan, sartu zitzaidan, eta bere estiloan aurrerapausoa izan dela uste dut. Eta gero, kasualitatez, elkarrekin jotzen hasi ginen zuzenean, da bere ekarpen bat egin nuen, eta bere gitar jole izan nintzen kanta horretan. Iluna da, Maskara, baina berak altzatzen du, abesten doan heinean altzatzen du, ahotsarekin, eta hor tarteka sartzen ni disonantziak egiten, Arrigurikoek grabatu dute, Gernikan, eta Maskara, ez dakit, oso berezia izan da niretzat, lehenengo aldiz gitarra jole eta kanta bikaina. Berak dituen letra guztia borobila, Ganarik dituena, baina batekin gehatu nintzen Zebra abestian, entzun nuenean, berez diska osoa sartu zitzaidan momentu egokienean, eta esaldi batekin gehatuko naz, urtaroek dena mugatzen hau izan ezik. Bi pertsonen arteko konexioa deskribatzen duena oso modu ederrean. Maitasuna edo desira edo nolabaiteko intimitate bat deskribatzen duena, eta esaldi oso polita. Asko izan dira ere, baina azken aldian Jane Cloer australiarrekin geratzen naz. Jane Cloer emakume heldua ere, bere ahotsak transmititzen diana hori da, segurtasuna, emakume helduaren autokonfiantza hori, eta talde izugarria egin du Carney Barnett gitarran dauka, eta berez azken bi diskak, hasieran folk rock egiten zuen, baina ja rocka aruntz mugitu da, eta borobila egin du azken lana, eta transmititzen dit hori, segurtasuna, eta bizipena kontatzen ditu bertan, eta asko identifikatu naiz, bere ahotsarekin eta bere gozotasun horrekin, baina iluna. Etxean manao streaming normalean kasuekin nagolako etxean, eta trenean edo autobusean manua ere streaming, baina kotxean ez daukat orduan kotxean beste biak, CD-ak, euskal musika CD-an entzuten dut, dana. Eta MP3an, pixkat piratian nazioarteko musikarekin deskargatzen dut MP3an, Soulseeken eta pilo bat deskargatzen dut eta kotxean sartzen dut, asike. Jotzeko taldean, nengoela, orain birkit moduan oraindik ez dut topatu gola esateko behitu areto hau, baina oran taldean nengoela birritan edo jo genuen Zurrut tabernan Gorlizen, eta gogoratzen dut bertako sotoa zen, eta bertako atmosfera, jende pilo bat pasatzen izan, talde pilo bat, nazioarteko jendea ere, 80. hamarkadako alternatiboak, indi eta han arnasten zen giro hori, historia zuen, eta horrekin geratzen da Zurrut, oso berezia. Etxe ondoan, Bilbon daukat, Kutxa Beltza, ez da areto magnifiko bat, eta soinua igual ez da ere akustika ez da zoragarria, baina txikia da, eta bertatik pasatuen jendea, batez bere euskal taldeak ikusi ditut bertan, eta gustora nago hor txikia izanik, eta jende ezaguna, Bilboko jendea, estenako jendea ezagututa, oso gustora nago, Kutxa Beltzan, antzokian. Berezia izan zen, agian ez onena, baina berezia izan zela, 86an,
Euskadi gazteak bi sarrera sosketatu zituen Smashing Pumpkins Los Angelesen ikusteko. Los Angeles Lakersen pabilionean. Eta nik ere bazinuen. 20 urtetxorekin ara joan nintzen, aizparekin, eta izugarria izan zen. Hango, Melancholy and the Infinite Sadness bira, aurkezten edo amaitzen ez dut gogoratzen ari ziren, eta zoragarria izan zen. Hango giroa ezagutzea, hango gazteak ere oso ezberdinak gure gazteekin, 96an Euskal Herriko gazteekin. Eta Garbage, telonero izan ziren, eta oso kontzertu hona eman zuten gainera, eta oso harrigarria izan zen. 94an izan zela badakit, 18 zintuela. Eta borreruak izan ziren, borreruak baditu milaka aurpegi. Baina, urte berean, Irlandara joan nintzen udan, eta han ezagutu nituen Cranberries, Linger eta Dreams abestiekin hasi ziren, eta nola ez, diska erosi nuen, han Irlandan. Eta ez dakit zein gertatu zen lehenengo, ez dut gogoratzen, baina urte berean izan ziren biak, baina Euskal Herrian negu. Ez dut erosi, trukatu egin dut, bere sortzailearekin musika zuzenean jaialdian, Usurbilen egin genuenean, hainbat sortzaileen artean trukatu genituen, 3-4 sortzaileen artean trukatu genituen diskak, eta oso onak danak, asko gustatu zaizkitanak, baina bereziki gustatu zait Larrabideak, Iñaki Larraioz Nafarrak egin duena, oso diska gozoa eta barea, transmititzen didana hori da, rollo ona eta baietasuna, gidatzeko aparta da, eta letrak Inigo Astizek letran lagundu dio, oso letra onak ditu, oso poema ederra, eta Iñakik transmititzen duen filina hori gustatu zait asko, eta zuzenean ikusi ditut gainera, bira tabernan Bilbon, eta hori, ez dut erosi, baina eskuratu dudana azkenetarikoa.